Ea ba, grabaketa egin, eta bainutxo bat hartuko dugu igerilekoan orduan? Bai. Gaur ez daukagu beste grabaketarik, beraz lana bukatu eta uretara. Eta zer egingo dugu trasteekin? Tira, igerilekuko harreran utziko ditugu. Edo bestela autoan. Bikain. Ba, ni grabatzen hasteko prest nago. Txaron apur bat. Ea, Olaia, uretan sartzeko gogoa dut. Peio, zer dauzkazu 5 urte? Itxaron, favorez. Meio, Orain bai, grabatzen hasteko prest. Guazen ba... 3, 2, 1... Gamarrako igerilekuan gaude. Gaur hasi da bainu denboraldia. Beraz, badakizue. Moztu. Zer gertatzen da? Ez dakit. Nahiko zozoa geratzen ari da hau. Gatzi gabea? Zer nahi duzu ba? Tira, hau erreportaje alaia da. Igerilekua zabaldu dute. Albiste pozgarria da eta zure irudia apur bat tristea da. Eta zer nahi duzu? Dantzan hastea? Ez, ia... Igerilekurako trasteak ekarri dituzu? Bai, hortxe daude. Badakit zer egin. Prest? 3, 2, 1... Kaixo denoi, Gamarrako igerilekuan gaude. Gaur hasi da bainu denboraldia. Beraz, badakizue. Haur, gazte edo heldu, etorri igerilekura. Eta gozatu. Moztu! Horrela bai, mundiala. Hau dau, pazientzia. Tira, orain bai, bazen uretara.